zindu oinak, dantzatuz gure erara. Ziztu gitarra eta trikitiza joko ditugu batera. Antzerki... Kaixo lagunok! Zelan zabiltzate? Gu hemen lan da lan jarraitzen dugu, Kurkulusetan elkarteak jarraitzen du lanean, aurten egoera berezi honetan beste era batean, baina jarraitzen dugu. Gainera, ospatzen dugu gure 20. urteurrena. Musika topaketen 20. urteurrena. Moldatu gara, moldatu behar izan dugulako, baina hemen izango duzue musikariek taldeek urtean zehar landutako emaitza, bai? Emaitza hau ikusiko duzue bideo laburretan, bai? 5 bideotan agertuko dira, grabatu ditugu eta sortu dugu olako bideotxo batzuk, eta hemen izango dituzue eskuragarri, ondo pasatzeko eta musikaz blaitzeko. Ondo pasa! Ziztu gitarra eta trikitiza joko ditugu batera. Antzerkia dugu gure jolasa, zatozte mozorratzera.
Abesti hau niretzat oso berezia da eta denok ezagutzen duzue, Ilargia da. Eskerrik asko.